Egunon guztioi. Politika orokorreko udalbatza honek begiratu azkar batez bi mezu nagusi uzten dizkigu. Lehena duela urtebete baino hobeto gaudela. Hala da, aurreko urteko udalbatza bata bestearengandik urrunduta egin genuen, birusaren presentzia handiaren adirazle. Gaur ordea, alderdi horretatik behintzat itxura baikorragoa dugu. Guztiok elkarre eserita gaude, eta hori poztekoa da. Ezin ukatu hilabete zaila hauetan, momentu oso zailak pasatzea tokatu zaigula. Bigarrena, agintaldiaren erdia baino gehiago pasadela dagoeneko. Hirugarren aldiz, batu gara hemen, hiriaren egoera orokorrari buruz hitz egiteko. Beraz, balantzea egiteko eta etorkizunerantz begiratzeko unea ere izango da gaurko saioa. Bestelako hasiera espero genuen agintaldi honetan. Aurreko agintalditik zetorren erritmoan bete-betean geunden sartuta. Udal gobernua osatuta, gobernu programa idatzita, ideia garbi, eta aurrekontuak martxan geneuzkan zerrendatutako proiektu guztiak gauzatzeko. Ordea, COVID-19 pandemiaren agintaldia bezala gogoratuko dugu auzi horrenik. Hemen gaudenok, pandemia bat kudeatu dugu. Inoiz ikusi edo bizi ez duguna kudeatzea egokitu zaigu. Donostiako udala osatzen duten atal, erakunde, entitatek euren onena eman dute hilabete hauetan, asmatuko genuen askotan, baino beste batzutan ez. Baina erabakiak hartu ditugu eta premiei erantzuteko ahalegina egin dugu. Eta ez da lan erraza izan, oso animo egoera sentikorran egin da kudeaketa, ziurgabetasun, kontraesan interpretazio askorekin, horri guztiari atentzio mediatiko eta presio politiko handia gehituz. Ikaragarri aldatu da testuingurua duela urtebete udalbatza hau ospatu genuenetik ona. Orain modu baikorrean begiratzen diogu etorkizunari. 2020 urte amaieran eta 2021 urtean zehar pandemiak jarri dizkigun zailtasunak dezente baldintzatu dute geure eguneroko jarduna. Duela urtebete testuingurua ziurgabetasunez eta ezegonkortasunez beteta zegoen. Udazkeneko olatu gogorraren atarian geunden. Sakrifizio eta esfortzu asko egin ditugu hilabete hauetan gizarte bezala, geure bizitzan oinarrizkoak diren gauza askori egin dioguko. Beti ere, guztion onura lortzeko, hau da, geure burua zaindu dugu, guztiona zaintzeko, kolektiboarena, komunitatearena. Azken urtean, askoren ahotan egonda, osasunaren eta ekonomiaren arteko dikotomia faltsu bat ezartzeko helburua, bata bestearekin lehiatuta egongo balira bezala. Egoera horren aurrean, geure helburua bizitzak eta enpleguak salbatzea izan da. Eta denborak erakutsi du momentuan hartutako erabaki horiek zuzenak izan direla. Mota guztietako jarduere jeustea ezinbestekoa izan da ekonomiak jaso duen kolpea murrizteko. Beti ere, garbi edukita ekonomia ezin dugula, bere dimentsio humanotik bereizi. Ezagunak dira krisi batek sortzen dituen egoera eta ondorio latzak guztion familia, bizilagun eta ingurukoengan. Zorionez, eta txertoari esker, egoera hori atzean uzten hasia gara. Eta ezin ahaztu, zulo honetatik txertoak aterako gaituela, eta ez, ustezko askatasunaren defentsa, arduragabe eta arriskutsuak. Eta kontzeptu horre egina diot erreferentzia. Gizartean daukagun txertak eta indizeak ondo baino beto islatzen du komunitate baten parte garela. Azken hilabetetan egin genezaken keinu handiena eta solidarioena txertoa jartzea izan da. Gripearen txertoarekin egin genuen moduan, Donostiako udalak bere ekipamenduak jarri zituen Osakidetzaren eskura. Eta horren ondorioz adibidez izan da Ilunbeko udal ekipamendua errendimendu handiko txertakita puntu 7 hilabetez. Beraz, herritarron elkartasunari esker, baina baita zerbitzu publiko sendoi esker egin diogu aurre pandemiari. Demostratu dugu komunitate bat garela, eta horren parte izan nahi dugula. Egindako lana eta ikasitakoa ezin dugu galdu. Hori ere bada azpimarratu nahi dudan ideia, zerbitzu publikoan indarra. Administrazioa gai izan da, oroar, beharrei eta premiei erantzuteko. Hamarkada luzez, hemendik zenbeste erakundetatik pasadiren gizon emakumeek, eraikitako eta gorpuztutako zerbitzu publikoak estres proba handia jaso dute azken hilabetetan. Eta geure iritziz, proba gainditu dute. Eta udal, gobernu honek, aurreko agintaldiko 4 urteetan zein oraingo 2 urteetan hartutako erabakiak ere, lagungarri izan direlakoan nago. Tensio politiko handia izan dugu azken hilabetetan, eta egonda kritika gogorra ere egin duenik. Are gehiago, kritika horiek gauzatzeko orduan sistema beraren egitura, espiritua xedea eta egitekoa mespretxatzera iritsi dira. Ez dut sinisten, sistema hankaz gora jarri eta bere osotasunan aldatu nahi dutenen hitza. Diskurso populista eta demagogia besterik ez ditu eragiten. Alderdikerietatik haratago, administrazioarekiko eta zerbitzu publikoekiko konfiantza indartzaren aldekoak gara, eta hori jakina, ekintza zehatzez, lagunduta joan behar du. Gizarte aurreratu eta indartsua gara, arazoak dituena, dudari gabe, zailtasunak eta erronkak dituena, baina aurreratua, bizi kalitate eta zerbitzu publiko handikoa.
Abia puntu sendoa dugu geure gizartean. Desberdintasun maila ekonomikoa neurtzen duen Gini indizeak Gipuzkoan puntu bat bera egin zuen 2014 eta 2019 urte bitartean. Euskadi, Espainia eta Europako datuen azpitik. Bestalde, estatuko gizarte zerbitzuetako zuzendarien elkarteak urtero DEK izenez ezagutzen den indizearen bidez, gizarte zerbitzuetako eskubideen aitorpena, sistemaren antolamendua eta prestazioak neurtzen ditu. Estatu mailako balorazioan Euskadi da buru, 7,85 notarekin. Besteak beste koordinazio instituzionala nabarmentzen duelarik. Hobetu beharreko puntuak ere aipatzen ditu jakina. Datuak datu, ezoiko egoera honek ikasgai asko barneratzeko balio izan digu, ziurtasun osoz, politika publikoak hobetzen lagungarri izango direnak. Eta uste dut, esandako guzti horri zifrak eta adibideak ere jarri behar zaizkiola. Aurreko urteetan aplikatutako ziurtasun politikak eta zintzotasunak udalaren ekonomia egoera honean egotea ahalbidetu du. Horri esker, pandemiaren inpaktu izugarrei aurre egiteko gaitasuna izan dugu. Bestalde, Europako batasunak sustatutako Next Generation planek eskaintzen dizkiguten erronketarako prestatu dugu aurrekontua, baino jarrera utopiko eta ez ezagunetan erori gabe. Kudeaketa horri esker izan dira posible Donostiako sustapenak martxan jarritako suspertze ekonomikorako planak. 2008an 12 milioi eurokoa eta 2021an 11 milioi eurokoak. Biak geure ekonomian pixu handia duten merkataritza eta ostalaritza sektoretara bideratuak bereziki. Une zaiei aurre egiteko ezohiko erabakiak ere hartu dira, terrazak handitzea, eguraldi txarrerako itxitura edo berogailuak baimentzea, irekiera orduak aurreratzea eta beste udal taldekin batera adostutako terraza eta hondakin tasaren hobariak. Larrialdi egon ondorioz eragindako premiei aurre hartzea eta erantzutea izan da udal gobernu honen lana. Azken urte honek hobekuntzak eta programa berriak utzi dizkigu. Lagunkate ekimenaren bidez, hirian 85 urtetik gorako 191ak lehen mailako arreta du. Bortxakeria matxistaren biktimak hartatzeko egitera indartu da. Etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren erabiltzaileen prezioari eutsi zaio eta otorduak izeneko programa ezarri da martxan. Azken hori polikidoan ekimena da, baino lantzen eta fintzen gabiltza ahalik eta eraginkorrena izan dadin. Gainera, tendentzia positiboak ere badira gurean, AES edo udal diru laguntzen eskatzaien kopuruak bera egin duelako. Hala ere, badira oso unelatzak pasatzen jarraitzen duten persona eta familiak. Hori ukaezina da. Eta horren jakitun izan da, 2021 urtean udal gizarte zerbitzuek sekula izan duten aurrekonturik handiena izan dute. 33 milioi euro. Eta 2022 urtekoak 34 milioi euro batzen ditu. Gobernu programak bere helburuetan argi jasotzen du kirola tresna egokia dela kohesioa eta osasuna sustatzeko. Horrek bete-betean bat egiten du gaur egun mahai gainean dauden debatekin. Donostia Kirola erakundeak helburu horietara bideratuak zeuden hainbat ekintza konsolidatu ditu. Osakidetzarekin elkarlanean gauzatzen den piztu programa. 2021 urtean hiriko osasun egoitza guztietan txertatu dena. Errealitate berrietara egokitzeko helburuarekin kirol txartela modalitate berriak edo kirol ekipamenduetako bekuntzak horren adibide dira. Aurretik, udala eta herritarren artean existitzen ziren harremanak sendotzeko aukera izan dugu. Auzo-auzo dinamika uneoro momentuak eskatzen zuen egoerara moldatu da. Komunikazioa bermatzeko. Bi auzo elkarte eratzeko lanetan lagundu dugu. Erdian Bizi eta Barrio San Martin. Eta bidebietakoak gutxi barru hartuko du izaera formala. Herri partaidetzak 2020 urte amaieran hasitako beste dinamika bat auzo mailak eratzea izan zen. Izan ere, osasun krisiak gizartearen hauskortasuna agerian utzi duen une honetan, herritarron beharrei eta ongizateari buruzko begirada finkatzeko aukera dago, eta horretarako auzoko hainbat eragileren arteko elkarlana ezinbestekoa da. Gaur egun 2 mahai ditugu osatuta, bata Amara Berrin eta bestea Loiolako Herriberetan, eta geure helburua mahai gehiago osatzea da. Udal hurbilago eta parte hartzaileago bat lortzera bideratuak ditugu Ekialdeko Barrutia, Igeldoko tokiko entitate txikia eta Zubietan dauden egietasmoak. 2021 ere, aurreko agintalditik egindako lana sendotzen joan da gobernantzari dagokionez. Aurrera pauso handia emateko borondatea egonda, borondate politikoak horrela markatuta. Udaleko zerbitzu eta tramite guztiak katalogo bakarrean bateratu dira herritarrei arreta erraztuz. Udalak herritarrei erantzuteko duen gaitasuna handitu eginda, aurrez aurre, telematikoki eta telefonoz. Eta hau guztia gardentasun osoz gauzatzen da. Izan ere, dintra gardentasun indizean, estatu mailan Donostiak 2. postua du. Aipamen berezia egin nahi diot azken hilabetetan kulturak jokatu duen paperari, seguraski modu intentsuago batean bizitzen edo ezagutzen dudalako, baina beste behin udal entitate publiko den Donostia kultura erreferente izan da, bere inguruan.
Gainontzeko sektorek bezala kulturak ere izan ditu bere mugak eta zailtasunak, baina zailtasun horien guztien artean beti eutxo diogu programazioari. Kultura esparruko profesionalei lan aukerak baliatzea eta herritarrei eskaintza bermatzea izan da sektorean egin genezaken ekarpen handiena. Eta lan horretan fin aritu dira hiriko kultura eragileak. Horren guztiaren ondorio nagusi argia izan da. Bigarren urtez, egutegiko kultura zita guztiak ospatu eta ospatuko ditugu. Izan beldurrezko astea, literaktum, zinemaldia, jasaldia, giza eskubideen zinemaldia, deferia, amabostaldia, baita de kluba zirkuitoa gure hiriko musika areto kutxunetan eta baita modu xelebre batean, baino auzoko festak ere. Une indartsu eta optimistak ere utzi dizkigu urteak, besteak beste, uda kulturalaren aurkezpena. Donostian kultura sortzen, egiten, jartzen eta eskaintzen duten eragile nagusiek, kulturak gugan izan duen ekarpena zeharo positiboa eta osasuntxoa izan dela azpimarratu nahi izan zuten. Kristina Iglesiasen ondaleak zabaldu ditu bereateak eta ezin ukatu hiriak salto handia eman duela arte garaikidearen esparruan. Askok zalantzan jarri izan duten proiektua izan da eta udalbatza honetan emandako eztabaida askok horren adierazle izan dira. Lan horrek artearen eta kulturaren aldeko apustu batetik haratago, artea eta teknologiaren arteko lanketa eta Gipuzkoako lurraldean ditugun punta-puntako enpresen erakusle izango da. Epe luzera geure hirian onurak utziko dituen eskuartze artistikoa dau. Bere garaian haizearen orraziak, belaunaldi desberdinak inspiratzeko izan duen ahalmen bera izango duela kaunago. Eta uda honetako datuek hala diote, obra bisitatu dutenen 198 donostiarra zelako. Horrekin batera, zita berri bat izango dugu urtero gure gutegietan. Lehen aldiz, Donostiako arte garaikideko galeriek, galeri Weekena, irekiak izenez ezagutzen den, edo ezagutuko den ekimena jarri dutelako martxan. Eta horren, adirazle izan genuen, Jaime de Lorrios artista donostiarrak kursaleko fatxadan utzitako eskuartze berritzailea. Urte hasiera tristea izan genuen, argi geneukan unezai horietan ezin genituela, ekitaldi handirik ospatu, eta egora ikusita erabaki zuzena izan zela, esan genezake. Hala ere, egoerak hobera egin duen heinean, zalantzari gabe ahalegin guztiak egin ditugu zita garrantzitsuak ospatzeko eta berreskuratzeko. Klasikoa, estropadak bigarren urtez edo maratoi erdia. Eta aurrean ditugun ekitaldiak ere ospatuko ditugu. Ekitaldi horiek oso baliagarriak egingo zaizkigulako, berrikasteko eta jakina praktika onak identifikatzeko. Izan ere, negua dugu aurrean eta herritarrontzat oso garrantzitsuak diren datak ditugu aurrez aurre. Horiek antolatzen hasi gara dagoeneko hiriko eragileekin batera berreskuratuko ditugu hain preziatuak ditugun ospakizunak. Festetatik haratago jarduera hauek bat egiten gaituzte hiri bezala. Ilusioa eta poza pizten dute komunitatean egiten ditugu, batera eta elkarlanean. Eta geure hiriak duen altxorrare badalan egiteko modu hori. Nik kultura arloan egin dut azpimarra, baino esfortzu hau gainontzeko udaleko atal, zerbitzu erakundetara ere eraman genezake. Donostia eta donostiarrak daudena baino hobeto uztea. Hori da, lan egiterako orduan udaltalde honetan gaudenon printzipio nagusia. Eta benetan horretan sinisten dugunez, egunero bustitzera eta erabakiak hartzera behartuta gaude. Naiz eta erabaki horietako asko polemikoak eta zailak izan. Urte luzez ataskatuak egon diren gaiei irtenbidea aurkitzea da geure helburua. Errazena jakina, geldirek egon, ezer ere ez egin, erabakirik ez hartu eta bazter batetik dena kritikatzea da. Agintaldi honetan bi esparru nagusietan egin dugu lana. Bata, epe motzera. Pandemiaren jira hueltan egon diren erabakiak eta eguneroko kudeaketa. Eta bestea, epe luzera, etorkizuneko hiria definitzen dituzten proiektuak eta erabakiak. Ohiko kudeaketari dagokionez, agintaldi hasi zenetik orain arte, hiria osatzen duten auzo guztietan gauzatu dira Donostiarren bizikalitatea hobetzen lagunduko duten proiektuak. Debizi sistema berria, altzako kiroldegiaren lanak aurrera egitea, bidebietako kiroldegiko berrikuntza lanak, kotxera berriak, aieteko osasun zentroa, herriberetako kirol ekipamenduak, altzapain udal artxiboa, Joseba Elosigiren begiratokia, Pepuk dokumentuaren onarpena, arrandegi eraikineko lanak, Orixeko ingurua, Antxo Jakituna eta Isabel Bigarrena, Igeldoko tokiko erakunde txikia, Larratxon igogailua, Aieteko bidegorria, Amara Berri Borlansen jolastokia, Larrotxene berritzeko inbertsioa eta beraberako berroneratzea asaterako. Esan bezala, geure hiriak aurrera egiten jarraitu behar du. Horretarako badira abian dauden proiektuak, apustuak eta jakina hartu beharreko erabakiak. Batzuk udalonek kudeatzen eta lideratzen ditu, eta beste batzuk Donostian eragina duten hainbat erakunden eskutik datoz. Etorkizuneko hiria marrazterak orduan izagun dugun geldialdia aprobetxatu behar dugu. Ohitura zarrak hautsi eta hiria eguneratzeko, personentzako hiria nahi dugu, giza eskalako hiria. Mugikortasuna, naturaren zaintza eta hiri espazio berriak lortzera bideratuak ditugu. Topoaren lanak eta horren ondorio positiboak, debusen elektrifikazioa, EASoko trenbideen gunea, San Martin kalea bezalako espazio berriak irabaztea, Kontxako gunea irabaztea, Iztueta, Ainorga edo Loiolako igarobidea.
Urumearen ardatza jasoko duen bizi berritzea lorategi hiriarekin, Txominenaren garapenarekin, Martuteneko ibaiaren zabaltzelanekin eta jakina EAJ-PNV-ek Espainiako Kongresuan lortutako Loiolako kuartelen akordioarekin. Etxe bizitza politikak tentuz jarraitu beharko ditugu. Batetik, legeak izango duen ondorioak ondo aztertu beharko ditugu. Eta bestetik, plan orokorra eta gune berrituak landuz, bai jolastokietan, infiernon edo aldakonean. Etorkizuneko jarduera ekonomikoetan haziak jarri dira eta sumatzen da horren eragina. Eskuzaitzeta jardueraz betetzen ari da. Bigarren talent jausa errealitate izango da. Gainera, Miramonen 40.000 metro karratu gehiago eta 30 milioi euro inbertsio gauzatuko da. Gainera, gainontzeko erakundekin batera ditugu elkarlanean mobil, ziur, naturklima, kuantum eta gant bezalako ardatz estrategikoak. Berdintasunean bizi diren emakumeen eta gizonezkoen udalerria nahi dugu. LGTBIQ+ kolektibaren eskubideen defentsa eta lanketa asutxua egiten duena. Aniztasunaren baliok iria biziz betetzen duten printzipioa defendatuko dugu, erabateko tolerantzian eta errespetuan bizi den Donostia lortu arte. Proiektu ilusio gonagarriak dira eta Donostiak aurrera egin dezan lagunduko dute. Etorkizunari buruz hitz egitea zuzena da, izan nahi dugun hiriaz eztabaidatzea, etorkizuneko proiektuak identifikatzea bada, hemen gauden udal talde guztion egitekoa, baina iraganera ere begiratu behar dugu etorkizunon bat lantzeko. Ez da posible, 2021 urtean, ezberdin pensatzen duen gazte militante bati eraso egitea. Ez da posible, aldarrikapen politiko ez baliatuz, udalegoitzak pintadaz betetzea. Eta ez da posible, udal honek kalean jartzen dituen biktimen omenezko plakak erasotzea. Aurrera modu egokian egin nahi badugu, iraganan ondo istea eta pedagogia demokratikoan sakontzea ezinbestekoa izango da. Asko estimatzen dudan udalbatza honetako zinegotzi batek, Iratigoiko etxeak idatzitako eta Igartza saria jaso zuen herriak ez du barkatuko liburua gomendatu zidan. Eta liburu horretako lehen orrialdetan bere anaiaren hitz batzuk horrela diote. Minari erreparatuz erreparatzen da mina, eta elkar bizitza zer den izan dezagun gogoan, elkarrekin bizitzea eta ez elkarren ondoan. Bide horretan, Donostiak udalak irmo jarraituko du egia, justizia eta erreparazioa lantzen. Zauriak isten eta mina arintzen lagundutzeko helburuarekin, geure ekarpena beti izango da zintzoa. Eta lehen interventzioni, amaiera emateko guztiok ezaguna duzuen persona bat ekarri nahi dut gogora, evidentegia geratuko zait, akaso, baino persona hori Raimundo Sarregi bera da hain zuzen ere. Aitortuko dizuet, festen ardura duen zinegotzi batek, esparru horretan behintzat, behar duela erreferenterik edo inspirazio iturririk. Eta begira, aurkitu nuen Raimundo Sarregi bera ere, 4 urtez, udal honetan festa zinegotzi izan zala. Jakina argi duk, berak utzitako legatuarak nik ere urrutitik ez dudala berdinduko, baina berak utzitako ekarpen horien guztien artean, lorezain eta baratzagileen konparsak daude, egun inauteri tradizionala bezala ezagutzen duguna. Eta haiei ere, Sarrigik doinuak konposatu zizkien. Eta horietako baten hitzek horrela diote. Geure beharrek hartzen badirade ontzat. Poz bat geldituko da betiko guretzat. Ez gera dugu lanean ari guretzat, hau dena egin dugu Donostiarentzat. Lerro horiek ondo baino hobeto laburtzen dute EAJ-PNV udaltalde honen jarrera. Lana gustora egiten dugu, ilusioz. Poz handia hartzen dugu gauzak ondo ateratzen direnean. Baina geure esfortzua Donostiarrei eta Donostiari daude bideratuak. Gaurtik, agintaldia amaitu bitartean, doinu horren erritmoan jarraituko dugu lanean eta honena ematen. Eskerrik asko.